Sieri, vamos a empezar. Muchas gracias de Egun on estar denoi, conectados hoy. berehala hasiko gara. Antes de dejar la palabra Eskerrik directa asko a denoi nuestro próximo konektatzeagatik host-igual, eta, lehenik eta yo behin, soy Mar gure burua Iruindra y me aurkeztuko encargo de la dugu, convocatoria de ciertos Mari fondos de la Egi convocatoria naiz, Next eta Generation. besteak beste, Estamos acompañados Euroeskualdeko de Beatriz, hiritartasuneko asistente del arduraduna proyecto, naiz, Rafael, eta hemen dauzkat Beatriz, proiektu que ardurona, es eta becario, Rafael, igual como Marisa, bekaduna pero es da, nivel 3. laguntzailea Beatriz eta Rafael bekaduna, eta, haiek Una guztiori, seguruenik buenos zuekin días a harremetan todos y todas. jarri Bonjour dira. madame Setut. Yo soy Arola Urdangarin, directora de la Egunon, Fundación ni Nolasco en Arola Navarra. Urdangari naiz, Y nada, simplemente daros Akitania la Berria, bienvenida a Euskadi todas y a todas Nafarroa, a este Euroeskualdeko webinario de zuzendaria. presentación Besterik gabe, de la ongi edición etorri egin nahi 2025 de la dizuet, convocatoria de ciudadanía 2025 poblacional. Euroeskualdeko Me hiritartasun imagino que habrán deialdi muchos miembros honen conocidos y emaitzak otros aurkezteko nuevos momentu que honetan, llegáis a esta pentsatzen dut convocatoria y a bertan, esta semana deialdi de honetara inauguración. jo Simplemente dos duzuenetako palabras. askok urteetan egin duzuela, En eta la beste Fundación batzuk Nolasco berriak ere Empresa de izango Navarra zarete. somos una Labur agrupación de esateko, cooperación esan behar territorial dizuet, cuyo objetivo es Euroeskualdea, fomentar lurralde pues, lankideratzerako la Europako realización talde de bat los dela, desarrollos y eta proyectos bertan, hacia nuestros hiru territorios eskualde edo departamentales lurralde de hauen Euskadi arteko proiektuak, y Navarra. ekimenak partekatzea dugu Fuimos xede. creados en 2011 2011an sortu zen Departamento Euroeskualdean, Aquitania y la región de Euskadi, Akitania eta y en Euskadi 2017 se eskualdeek dividió sortu Navarra zuten bere garaian, eta 2017an Nafarroa tras la gehitu zen, reagrupación territorial eta francesa. La gero, región de Aquitania pasó a ser nueva Frantzian, Aquitania bertako y desde eskualdeak entonces somos, por berrantolatu tanto, zirenean, la región nueva Akitania Aquitania berri Euskadi izatera Navarra. pasa zen, eta hortik aurrera Akitania berri Euskadi Nafarro Euroeskualdea Comme je da disais, gurea. donc l'objectif de l'Eurorégion, c'est vraiment Gaztelaniaz esan dudan de moduan, promouvoir gure un territoire plus helburua cohésionné, da un territoire plus kohesionatuagoa développé den territorialement lurralde bat parlant, edota à travers garatuagoa que ce soit den des appels à lurralde bat projets, à sortzea. Eta travers horretarako, de l'animation du proiektu territoire deialdiak ou à egiten travers des ditugu, projets européens. dinamizazioa Mais lantzen dugu lurraldean, eta Europako dans le proiektuak ere cas, sustatzen ditugu. dans le cas d'aujourd'hui, Eta gaurko on est là kasuan, pour vous présenter Euroeskualdeko deialdia un de nos appels à aurkeztera edo projets pour la recherche de abiaraztera citoyenneté gatoz, hobe au niveau esan da. régional. Et donc l'idée, c'est vraiment Eta bertako d'avoir asmoa un appel à projet qui puisse izango da, répondre aux besoins du territoire bertako beharrei et erantzungo répondre dien à vos besoins deialdi comme bat porteurs de projets privés. antolatzea eta Donc vous voyez abiaraztea. là, donc le territoire Ikusten de l'Eurorégion duzue est assez zeintzuk large, diren notamment la gure région métropolitaine. euroeskualdeko Donc datuak, la nahiko eremu couverture zabala hartzen géographique dugu, batez ere Akitania berria est kontuan hartzen assez baldin large badugu, pour pouvoir trouver des eremu partenaires ou zabala da, pouvoir beraz bertan voilà, monter bazkideak des projets topatzeko ensemble, aukera d'autres entre handiak des egon proximités ou daitezke, plus élargis au mugaz niveau de la gaindiko région proiektu métropolitaine horiek et de la sustatzeko communauté izan d'Euskadi et la gertuko communauté forale de proiektuak edota, Navarre. urrunagokoak, Et eta voilà. hiru Et lurraldetakoak. donc, on est vraiment guidé par notre plan stratégique qui Asmo nous guide un peu horretarako dans toutes gure les actions plan qu'on estrategikoa fait. Dans ce jartzen cas-là, dugu martxan. on vous présente aujourd'hui l'appel à projet Eta citoyen gaur, euro-régional, donc qui plan correspond estrategiko donc à ce barru premier axe horretan de travail. daukagun Et vous allez voir euroeskualdeko hiritartasun deialdia hasiko dugu. Hemen le ikusten propre appel à duzuenez, projet quelle est une pantailan, thématique qu'on veut toucher avec euroeskualdeko cet hiritartasuna accès. gure C'était plan la culture, estrategikoarek l'éducation, la ardatz jeunesse, nagusietako bat da, le eta ardatz horretan plurilinguisme kultura, et le hezkuntza, sport, gazteria, kirola, les défis sociaux eleaniztasuna, contemporains. Donc, c'est vraiment un eta appel à projet très baita large garaiko pour une edo, thématique aussi très erronka, transversale gizarteko erronka garaiki de la doiek sustatu nahi coopération izaten dira. transfrontalière et de nos territoires. Eta Et donc, nous, on horiek espère que vous allez hartuko ditugu, kasu pouvoir honetan développer des aitzakiatzat, projets gure lurraldearen dans toutes ces garapena thématiques. sustatu ahal izateko. Besterik gabe, pasako diot hitza Magiri deialdia aurkezteko, gero bukaeran egongo dira galderak eta erantzunak egiteko aukera, beraz, joan zaitezkete galderak jartzen guk azaltzen dugun heinean. Bueno, webinario hau seminario moduan dagoenez Zoomen ez daukazue zuek hitz egiteko aukera, guk ez badizuegu hitza ematen, beraz, esango dizuegu batez ere galderak galderak eta erantzun apartado horretan jartzea eta bukaeran pasako gara galdera horiek erantzutera. Beraz, besterik gabe, Magi? Teknikoki justu galderak slaidoren bidez eginen dira, beraz bukaeran egiten ahalko dira, baina denbora utziko dizuegu eta erantzunen dugu ersago baita gero guretzat hori kudeatzea, galdera erantzunak kudeatzea. Beraz, zer da deialdia, oroak deialdia arolak esplikatu duen bezala Euroeskualdeko hiritartasuna deitzen da eta helburua da proiektu horiek dirustatzea. Garrantzitsua iduritzen zitzaigun zenbaki batzu ematea, eta azkenean dakizuen bezala edo deialdiak 500.000 euro ditu, baina deialdi hori idekia da 2015-etik, eta beraz 2015-etik dira laukako 2 milioi
euro emanak lukaldeko aktoreei, 215 proiektu diruztatu, eta 425 partaide. Beraz, gehioz eta gehiago ziste gure deialdietara parte hartzen, eta horretarako ere eskertzen zaituztegu. Guretzat garrantzitsua baita, uste ere baitugu lukaldea zuek eraikitzen duzuela, eta mugaz gaindiko lukaldea zuei esker ere eraikitzen dela, beraz, horretarako ere mil esker. Donc, pour rentrer plus dans les détails dans l'appel à projet, Gure proiektu deialdira itzuliko gara berriz, eta aipatu bertan, aipatutako 5 gai nagusi horiei heltzen diegula. Kultura, hezkuntza eta gazteria, eleaniztasuna, kirola eta garaiko edo gizarte erronka garaikide horiek. Eta horrela, deialdi honen bidez, gizarteko arazo horiei erantzun nahi diegu. Orain arte, izan ditugu, batez ere gizarte proiektu horietan, gizartearen inguruko proiektuak landu ditugu, baina ikusten duzuenez, deialdia bera oso zabala da, hainbat gai barne hartzen ditugu, eta elkarrekin sustatu nahi ditugu, eta hor esate baterako hezkuntzari begira, hezkuntza formala eta ez arautua ere kontuan hartzen ditugu, gazteria ere sustatu nahi izaten dugu hezkuntzaren bidez, eta eleaniztasunaren bidez gure lurraldeko 3 hizkuntza horiek sustatu nahi ditugu: frantsesa, gaztelania eta euskara. Deialdire dagokionez, martxoaren 26an abiarazi zen, eta maiatzaren 13an itxiko da. Proiektu hau honetan, 3 lurraldeetako bazkideak barne hartu behar ditugu. Bazkideetako batek Euskadiko izan beharko du, besteak Nafarroakoa eta besteak Akitania Beharrekoak. 3 lurraldeak barne hartu behar dira bazkideen artean, eta mota guztietako elkarteek parte hartu dezakete bertan, eta hori oso interesgarria da. Izan ere, parte hartu dezakete bai elkarteek, enpresa pribatuek, ikastetxeek, eragile mota guztiek parte hartu dute, eta baita mikroenpresak edo enpresa txikiek ere parte hartu dezakete, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Baita artistek berek ere, estatus partikularra izanik, parte hartu dezakete bazkide gisa. Aipatu moduan 500.000 euroko aurrekontua daukagu aurtengo, eta proiektuari eskaintzen dugun dirulaguntza maximoa 50.000 izaten da. Esate baterako, 20.000 euroko aurrekontua baldin baduzue proiektuan, 10.000 euro finantzatuko genituzke guk. Horrez gain, autofinantziazio ere izan behar du, proiektu horrek 20% eskatzen du, hala dio araudiak, eta gero, beste 20% finantziazio mota anitzekoa izan daiteke publikoa edo pribatua. Gure proiektu honetan, 20% hori, gure, gobernuak eskain dezakete zuenik, esate baterako, 20% diru laguntza eskain dezake euroeskualdeak, 20% Nafarroako gobernuak, eta 20% izan daiteke autofinantziaziokoa. Edo, 20% horretan, zuek erabaki, zer gisako finantziazioa izan dezake zuen. Eta bertan, badakigu, minimo batzuk ere badaudela, hau da, ekipamentu txikiak ere izan behar ditugu, 500 euroko ekipamentu minimoak izan behar dira, eta horrez gain, bazkideak ere bildu behar ditugu, eta badakigu bazkideak esan den moduan 3 lurraldeakoak izan behar dute. Bazkideak hautatza oso garrantzitsua da, izan ere haiekin eraikiko duzue zuen proiektua, harreman zuzenak izango ditugu, eta horretarako bazkidetzako proiektuiek bideratu behar ditugu. Eta, aipatu bezala, 500 eurotik gorako inbertsioak ere egin beharko dira. Ze dokumentazio bete behar da, deialdi honetan parte hartu behar baldin baduzue. Saiatuko naiz, orain nire pantalla zuekin partekatzen, dokumentuak ikus ahal izan ditzakezuen. Je pense que vous voyez mon écran. Alors, Hortxe duzue, pantalla.
Vous avez plusieurs documents à remplir. Il y a trois Hainbat documents principaux dokumentu à remplir. Et après, vous faites bideratu behar dira, selon 3 vos dira situations. nagusienak, eta gero Donc, il y a beste une bi fiche egoeraren qui est araberakoak disponible dans les dira. Hor trois badago méthodes proiektuaren qui doit fitxa être bat, remplie 3 pendant hizkuntzatan votre travail daukazue, eta d'orientation 3 pour une hizkuntzetan bete application behar concrète et da. pratique qui est que l'instruction se fait Bueno, par les territoires. horrela, Et donc, lurralde, chaque bertako instructeur est instruit lurraldeen dans la langue dans instrukzioak laquelle il emango du, utilise eta, l'instruction. bueno, C'est ça qui est honek extrêmement erraztu important egiten de du, bien gero vous zuen dédier arteko une traducteur parce komunikazioa, que eta quelqu'un qui vit sur votre projet, le bertako, lien entre bueno, l'instruction et la langue hautaketaren dans lequel prozesua, travaille izan le ere, logiciel sont très importants. gero, 3 Donc, la fiche projet, on lurraldeetako essaie qu'elle soit le plus synthétique bazkideak izango possible. dituzuenez, L'objectif du projet, bertako l'acronyme, les gure partenaires, erakundei la ere classe bideratzeko principale, les ezinbesteko izango da. secondaires et Bertan le agertzen résumé dizkigu zeintzuk de izango diren 150 gaiak, mots, donc eta assez baita, court. 150 Les euroko laburren batera partenariats, eskatzen chacun il faut dizuegu. préciser donc Horrez gain, où ils sont basés, le bazkideen siège social de dagokionez, horri izena l'email izan et behar da, la estatu description. juridikoa, C'est très egoitza, important de dire telefona, que emaila eta les emails, ça va deskribapena, être des téléphones et hemen emails qui sont telefonoa eta joignables parce que emaila c'est aussi le cas dans votre benetan projet que vous erabiltzen êtes en train de dituzunak izan remplir. behar du. Mais Izan là, c'est ere, hyper gero important parce zuekin que si on a un harremanetan jarri problème sur behar le izango projet, dugu, on eta se inolako permettra arazorik à baldin ces emails et à badaukagu, ces guk téléphones-là. email Et donc, hauei c'est important idatziko que ce diegu soit eta telefono hauei. Beraz, operatiboak izan behar duten, voilà, que ce soit des téléphones harremanetarako qui soient kontaktuek joignables. izan beharko lukete. Donc, c'est pas la peine de mettre des emails génériques comme contact avec Beraz, mesedez ez jarri email il faut vraiment que ça soit generikorik des emails izan daitezela benetan qui sont ardura joignables. hartuko Donc, duten ça, edo pour proiektuen l'ensemble des ardura hartuko duten partenaires, pertsonen si email vous avez des zuzenak. partenaires associés, vous pouvez les ajouter. On appelle Dagoeneko un bazkideak partenaire topatu associé dituzuen, jar un partenaire qui ne ditzakezue perçoit pas de bertan, subvention eta, et qui bueno, n'ont pas de hor compte dans le izan projet. Et daitezke qui ont mené concrètement le elkartuak projet, donc izango qui direnak, ont proiektu formé. horretan Une question sur parte hartuko l'orientation dutenak, des naiz eta partenaires. zuzenean onuradun izango ez diren, horiek ere Et sartu après, un ditzakezue. bloc sur la Horrez description du gain, projet, donc proiektuaren quel est deskripzio bat egin beharko duzuen, quelle est la description du deskribapen projet. Là, c'est hyper important que ça soit horretan, très oso synthétique et que ça garrantzitsua soit da vraiment très clair dans sintetikoa izatea, l'explication pour eta le demandeur oso de la grande argi littérature uztea quand on demande azalpen précisément à quoi horretan. consiste, en Ez quoi consiste duzue, le projet luzeegi et les idatzi objectifs behar, du batez projet. Et ere après, un plan proiektu d'action. horren bihotzera jotzen Donc, nahi une dugu, zein action de diren communication helburuak qui est zehazteko, eta obligatoire. gero ekintza plana. Ekintza plan bat zehaztea Donc, à chaque ezinbestekoa fois, da. c'est de l'action, descriptif, Hor partenaire et dauzkazue livrable ekintzaren et le nombre d'actions izenburua, que vous eta, avez bueno, avec la zenbat ekintza description. egingo dituzuen, horien deskribapena Un eta abar. calendrier de réalisation du projet. Horrez gain, egutegi bat ere Et bete behar duzue, l'avant-dernier bloc, c'est sur la coopération eta régionale, azken c'est-à-dire à quel zatian point Euroeskualdeko il est lankidetzari global et buruzkoa da, eta bertan azaldu beharko duzue zein régional et punturaino den transfrontalier mugaz gaindikoa zuen proiektua, zenbateko ekarpena egingo dion, benetan Euroeskualdeari, Et après, lurraldeari. la dernière question, c'est pour les projets qui ont déjà été Eta financés les azken années puntu honetan, précédentes, qui peuvent prendre aurreko le urteetan dagoeneko en finantzazio soi, jaso duten quelles sont les évolutions que vous apportez proiektuen et quelle ingurukoa da, est eta hemen jarri behar la dituzue, durabilité du projet que vous zeintzuk voulez izan diren obtenir. lortutako Donc ça, emaitzak c'est sur eta la zenbaterako fiche projet, donc iraupena vous doit être izatea assez espero court. duzuen. Hori dagoeneko Après, on demande de aurkeztuta remplir un plan de dauden financement proiektuentzako. Horretarako où finantzazio plan bat ere bete beharko duzue, beste chacun dokumentu a des batean. onglets qui peut remplir. Hemen dauzkazue bete Et après, beharreko cette laukiak première fiche se zeintzuk remplit diren. automatiquement Lehenengo selon ce qui a fitxa, été mis dans les onglets, dans les onglets précédents. automatikoki, Si vous êtes plus de 3 fitxak automatiko partenaires, bete zene il faut nous aurretik bete demander des documents, dituzunaren s'il vous plaît. arabera. Pour 4, Dokumentu 5, 6 partenaires, il hauek faut juste nous prest envoyer daude un mail pour nous lau demander les bost documents avec les versions les plus bazkiderentzat. adaptées. Donc, comme vous Eta, pouvez bueno, voir, zuek ici, bazkide chacun gehiago remplit dituzue, baskatu à dokumentu chaque berezitu bat, remplissage de trois badaukagulako bat, parties bazkide où gehiago il dagoen met kasurako. quelles Hemen sont agertzen dira, quelles sont nos zeintzuk demandes diren antérieures, le bertako cofinancement partaideren et les autres izena, zein aides. den, Et, diru sarrerak, diru et laguntzaren quels sont les autres types helburuak, de recettes et sur hemen les daude types de bertako dépenses, vous gastuak, décidez à quelle bertako diru hauteur vous sarrerak, pensez engager des frais de eta, bueno, personnel, gastu les hauek frais de jarri behar dira, esate communication, les baterako frais de bertako déplacement et les komunikazio frais de gastuak, prestation de langileen services pour chaque gastuak, partenaire. eta Et ça, vous kanpo l'envoyez zerbitzuak texte et nola complet et finantzatuko c'est dituzuen, important eta, aussi de bueno, faire nola egingo dituzuen, zenbaterainoko de gastu sa den feuille de adierazteko lettre eskatuko signée, donc vous dizuegu. devez l'exporter en PDF Lehen et la signer. orrialde hau sinatu egin behar Et da, après, le beraz troisième PDF-era document esportatu eta obligatoire, c'est sinatzeko l'acte eskatuko d'engagement. C'est un dizuegu. acte qui permet Eta de bestetik, s'engager activement dans le azkenean, projet. Et konpromiso vous bat remplissez akta eskatzen dizuegu, eta, bueno, parties que akta vous pouvez remplir, honetan, donc vous ne pouvez pas modifier le edo document. Et konpromiso donc là, vous devez honetan, juste bueno, zuek, préciser qui vous ezarri êtes, quel behar projet vous dituzue, portez zeintzuk et quels sont les zareten, taux zuen proiektuaren de izenak, financement eta que vous voulez zeintzuk diren présenter. aurrekontua Voilà, donc eta ça, c'est diru laguntza vraiment les eskaera 3 zenbaterainokoa den. documents Horiek dira batez ere obligatoires. beharrezkoak, L'acte d'engagement et derrigorrezkoak le plan diren de financement 3 signé ne sont pas dokumentuak. soupçonnables. Les deux autres, la fiche pro et la fiche projet, les traductions de la fiche projet peuvent être soupçonnables, c'est-à-dire qu'après le 13 mai, vous aurez Hemen 7 jours ikusten duzue, naturels pour maiatzaren présenter les 13an traductions de la fiche aurkeztu projet le behar cas da, échéant. baina Mais il faut que 13tikan vous aurrera signiez beste epe bat dans l'acte zabalduko dugu, d'engagement gero signé, itzulpen le horiek plan de ere egin ahal financement izateko, signé et une baina version sinatuta
eskaini behar dituzuen lehen proiektuaren fitxa eta beste bi dokumentu hauek ere 13-rako.
vous devez remplir ce document de non-récupération de Horrez gain, bueno, beza berreskuratu edo deduzitu ezin baldin bada ere, badaukazue dokumentu bat hori adierazteko, eta bestetik minimis laguntza jasotzen duzunako, minimis laguntza horren inguruko datu hori jendu da. Eta, bueno, ez badakizu minimis laguntza zer den, ez duzu bete beharrik, hori izaten da normalen, badakit azalpen oso laburra dela, baina ez baduzu bete beharrik, segurenik ez badakizu zer den, ez duzu bete beharko, beraz, ahaztu. Orain, berriro itzuliko naiz aurreko aurkezpenera. L'idée, c'est que ce soit pas très long la présentation pour que vous puissiez vraiment poser des questions. Guk, laburpen azkar bat egin nahi dugu, aurkezpen azkar bat egin nahi dugu, gero zuen galderei erantzuteko txanda luzeagoa izan dadin, hemen adierazten den moduan, fase ezberdinak daude, eta, bueno, lehen fase honetan agertzen da zein den euroeskualdeko dimentsio hori. Eta hemen jarriko dugu, bueno, zeintzuk diren bazkideak eta zein punturaino den euroeskualderi dagokionak. Eta hemen, bueno, eliminazio fase bat pasatzen da. Guk ikusten badugu proiektu batek benetan ez dituela 3 eskualdeak barne hartzen, edo eta lurralde osara erantzuten, baztertu egiten ditugu. Eta, bueno, gure epailetako batzuk edo epaimaikide batzuk hemen daude eta eskarrak eman ezkizu hemen egutek. Eta gero ebaluazio tekniko bat egitera pasatzen gara. Behin fase hori garatutakoan, bertako ebaluatzaile bakoitzak aukera egingo dugu. Esate baterako kulturaren inguruko proiektu bat aurkeztu badugu, Akitania Berriko, Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroako epaimaiak 3etan osatutakoak ebaluatu egingo du eta nota bat jarriko dio. Eta horrela notarik onenak sartuko dira, edo hautatuko dira deialdi honen barruan. Clique sur le... on a eu quelques nouveautés en 2025, donc cette slide, elle concerne surtout ce qui Berrikuntza était batzuk déjà ere, en 2024. sartu nahi ditugu, 2025 Hemen ikusten duzu, komunikazio arloan zehaztasun bat eskatuko dugu. Izan ere, bueno, proiektu batzuk arazoak izan dituzte aurreko urtean, eta komunikazio ekintzei dagokionez esan behar da zein komunikazio ekintza garatuko duzuen, eta era berean nola adieraziko duzuen euroeskualdearen ikusgarritasuna zuen ekintzetan. Komunikazioan oso garrantzitsua da euroeskualdea bera ere aipatzea. Eta horrez gain, esan beharko duzue, zeintzuk diren, zuen proiektuak egingo dituen ekarpenak, eta dagoeneko finantzazioa jaso duten proiektuek justifikatu edo zuritu egin beharko duzue zuen iraunkortasuna eta jarraikortasun hori zertan datzan. Horrez gain, guk orain arte finantzatu ditugun proiektu guztien katalogoa ere atera berri dugu. 2015-tik hona finantzatu ditugun proiektu guztiak bertan biltzen dira, eta gure webgunean dago eskuragarri hor ikusi ditzakegu, orain arte zein proiektu mota finantzatuak izan diren. Et vous rappelez que le guide du porteur de projet, il est toujours en ligne. Horrez gain, proiektu buruentzako gida bat ere gure webgunean dago. Bertan liburuxka bat topatuko duzue, eta hor agertzen da, proiektu buruak zein informazio behar duen, zein pauso eman behar dituen, oso modu didaktikoan, oso modu argian agertzen da eta laburrean. Hauxe izan da gure aurkezpena, orain slaidoko esteka bidaltzen dizuet, orain eskatuko dizuegu kode hau eskaneatzeko, edota slaido.com webgunean sartzeko, hor daukazue gure bileraren zenbakia, hor daukazue, 3807-604, hor pantailan agertzen den zenbakia izango da kodea, eta horrela zuen galderak formulatora izango dituzue. Donc là, vous avez le code du Slido et normalement, voilà, c'est bon. Hortxe daukazue, slido.com zuen kodea, denbora pixka bat emango dizuegu, zuen galderak idatzea alditza zuen. Egun hon, hiru ekidetariko bat asozi izan daiteke subentzori jaso gabe,
Ez, behar dira, 3 kide subentzio bat jasotzen dutena eta aurrekontu bat dutena proiektuan, eta gero beste batzu, baina gutienez behar dira 3 bazkide. Bai. Primera pregunta, ¿solo cubre el 50% de financiación y ha de buscar cofinanciación local de las 3 regiones? Beste galdera bat, 3 lurraldeen kofinantzazioa bilatu behar da, eta 50% bakarrik finantzatuko dugu. Bai, hori ezinbestekoa da. Hau da, guk 50% finantzen dugu, eta derrigorrezkoa da 20% autofinantzaketa bidez eskaintzea edo ematea, eta beste 30% zuek erabaki beharko duzue, diru laguntza publiko-pribadoak erabiltzekezu 20% edota zuen autofinantzazioa. 3 gobernuak aipatu ditugu, badakigulako, finantzazio hau kofinantzatu egin daitekeela eskualdeko beste laguntza batzuen bidez. Beste laguntza horiek bilatzea, hautazkoa da. Egunon, erakunde publikoa izanek, ikastetxe publikoa gara, zelan justifikatu gure 20% autofinantzaketa, beraz gure dirua politikator. Normalean eta magik kompletatzen da zuen, baina normalean 20% hori autofinantziazio hori lan gastuen valorazio izaten da. Hau da, zuen nominak edo zuen lan denbora valorizatzen dezute 20% horretan. Material fungible se puede financiar. El proyecto propone talleres de trabajos de estudiantes de secundaria y universidad y hay que proponerle material, dependiendo del material. Normalmente sí, pero se puede financiar. Finantzatu daiteke materiala egokionez, bai, finantzatu daiteke, baldin eta 500 eurotik beherako materiala izango bada. Ulertzen dugu horren fakturak izango dituzuela, eta beraz horien bidez zuritu ditzakezue. Galderarik baldin baduzue, idatzi eta xehetasunak aztertuko ditugu. Gero emango dizkizugu gure kontaktuak, gisa honetako xehetasunak argitu behar izanik. Hartzeko prest dauden erakundeen zerrendarik elkarlana errazte aldera. Alde batetik, Magik komentatu duen bezala, azkenengo urtetako proiektuen katalogoa argitaratu dugu horri aldean, eta han badaude nahiko kontaktu eta nahiko beste proiektuetan parte hartu dituzten erakundeen izenak, bestalde ez dago horrelako zerrendarik, baino bai zuen proiektu konkretuetan beharrik bazenute, etorri gurekin hitz egitera eta ikusiko genuke. Horregatik gero, hemen galderei erantzungo dugu, baino gero benetan nahiago dugu edo, pizkat gomendatzen dizuegu gurekin hitz egitera etortzea proiektu aurkezteko eta ia duda konkretuak gurekin ikusteko. Egunon, bazkideen bilaketa errazteko interesen araberako eskualdeko interesen zerrendaren bat balduko duzue. Arolak jaten zuen bezala berdina da, baina netorri gure gana, zinez eta guk badugu ikuspegi orokorra eta batzutan kontaktu batzu ere ematen aldizkizuegu. Beraz, ez duda etortzea gure gana, egan ez badut olako proiektu bat eta beharko nuke olako bazkide bat, ea baduzuen eta bar. ¿Puede un socio ser responsable de desarrollar el proyecto y reportar a los otros socios o tienen que estar involucrados los 3 socios? ¿Podéis explicar con más detalle? Bazkide bat izan daiteke burua eta besteak ez, badaukazue adibiderik nola bideratzen da bazkidetza hau. Argi utzi behar da, bazkidetza hau lankidetza, Euroeskualdeko lankidetza kasu bat dela. Gaiak guk ezartzen ditugu, ezarrita daude gure plan estrategikoaren garapenerako interesekoak direlako, baina deialdi hau, lankidetzazko deialdi bat da. Beraz, bai, 3 bazkide horiek, edota gehiago badituzu gehiagoak, involukrazio bera izan behar dute, eta gainerako bazkide gainako parte hartzea izan behar dute. Horrek ez du esan nahi proiektuan pixu bera banatu behar dela bazkide guztientzat, baina kontuan hartu behar da bazkide guztiak implikazio bat izango dutela proiektu horretan. Ez da, deialdi bat, non, proiektu bat daukadan, eta gero bazkideak bilatzen ditudan, gero, bertako arauak bete alizateko. Kasu honetan, guk sarean eraikia izan den proiektuak sustatzen ditugu. Komunikazio planari dagokionez, komunikazio plan bat izan behar da, eta bertan argi utzi behar dira zeintzuk izango diren ekintzak eta nola garatuko diren. Esate baterako, Europako deialdi guztietan, finantzazio publikoko deialdietan gertatzen den gisa, Euroeskualdeko logoa jartzeko eskatuko dizuegu, zuen proiektuaren aurkezpen guztietan eskatuko dizugu Euroeskualdeko finantzazioa jaso duela esateko, horrez gain prentsaurroka egiten baldin badituzue,
edota, bueno, liburu bat publikatu behar baldin baduzu, liburu horretan ere gure logoak agertu beharko dute, hau da, agertu behar dela zein komunikazio ekintza egingo duzuen, eta logo horiek bideratuko dizkizugu kontuan izan, era berean gero, betekizun horiek betekin beharko dituzuela. Bueno, hori komunikazio ekintza horiek zehaztu behar dituzue. Proiektuak inpaktu izan berute hiru eskualdeetan eta, bueno, horiek zein eragin izan zakete edota subsidioak izan daitezke horietako bi, bueno, beti esaten dugu. Gure deialdi hau ez da kulturako edo kultura arloko deialdi bat. Guk lankidetzako deialdi bat egiten dugu. Beraz, lankidetzak 3 bazkidetako izango da eta 3 bazkide horiek parte hartze handia izan behar dute proiektu horretan. Ulertzen dugu aurrekontua ez dela erabat orekatua izango, ez dugu aurrekontuaren horretan bakoitzak 33 ekarri behar. Aurrekontu hori konfiguratzen da bakoitzaren gaitasunen eta bete beharren arabera, baina oreka bat bilatu behar da. Ezin da, bazkide bat oso fuerte izan eta besteak gehitu deialdian parte hartu ahal izateko. Bai, horrez gain, gomendatzen dizuegu zuen kasu konkretuak eta duda konkretu horiek guri helarazteko, izan ere, gerta daiteke, gaia delako edo pixua delako, bueno, gai bat edo besteari erantzuteko, baina justifikatu egin behar da hau guztia eta zalatzerik baldin badaukazu galdetu. Ikusi dugu, bueno, hor badaudela unibertsitateak ukitzen dituzten beste proiektu batzuk ere. Bai, hau, deialdi hau lehen ardatzari begirakoa da, baina irailean beste deialdi bat abiaraziko dugu, bigarren ardatzari, gure estrategiaren bigarren ardatzari erantzungo dionak, eta bertan unibertsitateen arteko lankidetza sustatzen da, eta bertan, bueno, ekonomia mailan estrategikoak diren beste sektorekin batera unibertsitateek ere presentzia handia dute, eta hori irailean abiaraziko dugu, gure webgunean agertuko dugu horren inguruko informazio gehiago, eta horrez gain webinario bat ere sortuko dugu irailean deialdi hori abiarazitakoan. Eta, bueno, zuzena gugana ere jo dezakezue, izan ere lankide bat daukagu hemen leire, eta berak antolatzen ditu ere deialdiak, eta berak bideratuko du zuen kasuak. Implikazio duten proiektuan, eta behar da koherente izan aurrekontua aurkezterakoan. Beraz, posible da koherentziaren arabera eta aurkeztutako proiektuaren arabera bakotsak balin badu implikazio bat proiektuan. Zer motatako hezkuntza proiektu egin dira orain arte? Egin dira, nustez, imaginatzen aldire modu guzietako proiektuak, beraz, aski zaila da zehaztea, baina izan da hezkuntza formalean, izan dira interkambioak, izan dira hezkuntza informalean ere elkartrukeak, izan dira kooperazioak erakasleen artean gauza batzu hobetzeko, eta bar. Hortarako ere katalogoa untsa da, zenta ikusten alko dituzu, dirustatu diren hezkuntza proiektu guziak, justutzea zapen bat, gure kasuan hezkuntza eta gazteria lotzen ditugu, 3 gobernuak ez baitute definizio bera, eta beraz loturik ditugu aurkezterakoan hezkuntza eta gazteria proiektuak. Bonjour, nous allons bientôt obtenir la deuxième partie d'une subvention NAEN sollicitée il y a quelques temps. Pouvons-nous de même candidater pour cet appel à projet? Egunon, diru laguntza bat jaso dugu NAEN finantziatzeko NAENen bigarren zatia opera finantziatzeko, eta orain izan gaitezke hautagai proiektu honetan, bai, bueno, iruditzen bazaizuen NAEN proiektu hori dagoeneko bukatu dela eta justifikatu duzuela, eta orain beste proiektu bat baldin badaukazue, eta iruditzen bazaizue deialdi honetan sartzen dela, ondo justifikatzen dela, bertako helburuak zehazten balin badituzue, izan dezakezu behar bada bazkidetza berri bat, edo ekintza berri batzuk, baina bai, noski, jaso dezakezue diru laguntza hau ere. Gainera, proiektua hautatua bada, kasu honetan ikusiko dugu, nola finantzatu, baina bai, aurretik jasotzea ere bai. Aurkeztuko dugun proiektuan, bazkide den talde batek, behializ bereko beste proiektu batean ere aurkeztea aukera dauka, arazorik egon daiteke, beraz, bazkide bat, 2 proiektuan aurkezen bada, proiektu bat edo beste kalteatu dezake horrek, alegia posible izan daiteke erakunde enpresa bat 2 proiektuan aurkeztea, batak beste kaltea. Bai, posible da, beraz, ahont posible da bazkide batek 2 proiektutan aurkeztea eta 2 proiektuak aukeratuak izatea, kasu ala ere, zenta saiatzen gira beti albezain bazkide eta proiektu desberdin aukeratzen,
eta beraz, agian lehian sartuko litaike bi proiektu, ez bazkide baitira, baina proiektu berdintsuak baitira, eta beraz, hortan eragin lezake. Baina, bai, arazorik gabe, eta janik gertatu da, behin baino gehiagotan. La divulgación científica dirigida a la sociedad de la euroregión sería un tema pertinente para esta Euroeskualdeko gizarteari zuzenduriko edapen zientifikoa ere sartu daiteke, bai, sartu daiteke, baina berriro esan behar dugu lankidetzako deialdi bat dela eta herrialdeari erantzuteko. Badakigu, zientzia eta divulgazioa gai asko kontuan har ditzakegula, baina, Euroeskualdeko hiritartasunean eragina izan behar du. Zalantzarik baldin baduzue berriro ere eskatuko dizugu gugana jotzeko eta guk bideratuko dizugu. Eman alduzu adibide bat. Eraman ditzazke, kultura mailan eraman ditzazken edozein proiektu, gauza da artista bera ezin dela proiektu buru izan, beraz estrukturo bat, elkarte bat, erakunde bat izan behar du proiektu buru bezala, baina gertatu izan da, eta buruan dut adibidez Kaiolak proiektua, nun sartu zen Kaiolak elkartea, berazen arte garaikideko proiektu bat, eta nun artista garaikidek parte hartzen zuzen proiektuan, eta beraz diruztatu ziren autonomoak ziren bi artista garaikide. Desplazamientos incluye alojamiento, pretendemos que los estudiantes participen. Desplazamentuen barruan alojamentua ere bai guk, ikasle batzuen alojamentua jarri dugu. Hemen banandu bereizekin behar dira, batetik joan etorrien, hau da, bazkiden joan etorrien gastuak daude, eta beste alde batetik ikusten baldin badugu ikasleen elkarturruke horretan parte hartuko dutela, hor pentsatzen dugu ubikazio horren edo ostatu hori azpi kontratatu egingo duzuela, gastu moduan sartuko duzuela, eta hor ez dago arazorik. Ostatu gastuak ere hautagarri diren gastu dira gure deialdian, beraz hor ez dago arazorik. Eta guztiz ere, finantzazio planean nola txertatu ez badakizue, jogu gana, eta erantzungo dizuegu. Egunon, izaera sozialeko aurren hezkuntza etxe bateko kide naiz, eta jaki nahi nuke nola bilatu mugaz gaindiko lankidetzak inklusioa eta lurraldeko mugikortasuna sustatu ahal izateko. Interesgarria izan daiteke, eta, kasu honetan, zuzenean gugana jotzeko gomendatzen dizuegu, guk baditugu ideia batzuk. Egunon ikasle lurralde arteko mugikortasuna gastuen artean sartu daiteke, bai. Autobusa, arolak esplikatzen duen bezala, alojamendua, fakturen bidez, arazoren bidez, hori da. Proiektuaren finantzaketaren eguneko hogeia. Orkestu dugun proiektuaren bostei bazkide izatea hori ikusten dugu. Ala posible izango litzateke horieketako bi bazkiek soilek hartzea bere gain proiektuaren finantzaketaren eguneko hogeia. Funtsan posible da, ez posible, baina orokorrak direlako da proiektuaren eguneko hogeia da autofinantzatua izan behar, beraz ez da bazkide bakotsaren eguneko hogeia. Baina hala ere, sekatzen dugu proiektuaren koherentzia ere eta proiektuaren sendotasuna eta aurrera joateko ahalmena. Arriskua horrekin ditaike pentsatzea, beste partaideak aski ahulak dira ezin baitute ekarri autofinantzaketan. Eta beraz, izan nota apalakoa bazkideen sendotasunari buruz. Baina, jadanik posible da eta jadanik gertatu da. Eta hori baldin badakasua, ondo azaldu proiektuaren fitxan zergatik horrela izan behar du. Proiektu batek kirol, kultura eta gizarte esparruak barne hartzen dituenean, eremuetako bat, eremu gisa identifikatu edo zehaztu behar dugu proiektuaren dokumentazioan, bai. Eta hor, begiratu, pentsatu, ematen duzuen sektoreak da ebaluatuko duen sektorea. Beraz, zuen proiektuan nagusiki kirola bada, bidali kirol instruktoreetara. Eta duda bat baldin baduzue, etorri proiektua orkestera, eta guk berriz planteatzen aldugu, eta lasai ere gaizki egin baduzu, eta guk estinatzen badugu lehen irakurketan ez zela ahlo honean, guk ere berriz bidaltzen alditugu ahlo honeko instruktorei, beraz, lasai horreko. Posible da, 3 bazkide baino gehiago izatzea, bai, arazorik gabe izan daitezke 3, 5, 4, 5, 6, gero kasu proiektuak kompleksuago bilakatzen dira bazkide gehiago direlarik, baina bai berez posible da arazorik gabe.
Los proyectos pueden tener stakeholders a nivel nacional de Francia y España que participen como apoyo institucional, sí, sin ningún problema. O sea, los Proiektuek socios... stakeholderak izan ditzakete Frantzian eta Espainian ere, eta bertan babes instituzionala, bai, bertako bazkideek egoitza bat izan behar dute Akitanian, Nafarroan eta Euskadin, baina bai ez dago inolako arazorik horretarako ere. Volviendo al tema de fungible, por facilitar la gestión podemos hacer un pedido único de muchos Materiali dagokionez, egin dezakegu eskaera bakar bat eta gero hori banatu, bai, hori egin daiteke. Europako beste deialdi batzuetara aurkeztea eta egarri da deialdi honekin aurkeztarekin, Poktefa, bai, arazori, gero kasu hauetan bai, etorri gurekin hitz egitera, mesedez, ze ez duguna ikusten da gure partea Oktefaren autofinantziazio gisa aurkeztea, proiektu ezberdinak izan behar dira, edo, enfokatu behar dira proiektu ezberdin bezalak, baina kasu hauetan etorri gurekin hitz egitera ondo argitzeko nola izan behar den. Egunon beste hezkuntza zentru batekin elkartruka egitekotan zenbatekoa izan hori da ikasle kopurua. Nahi duzen bezala, hau da gertatu izan da ikusi gutxi mugitzea, nina izpentsatzen proiektu bat zinun FP zen eta formakuntza profesionala zen, eta biziki ikasle gutxiko mugitzen ziren, eta beste batzun gela oso batzu mugitzen dira. Beraz hori proiektuaren arabera zuek ikus. Bonjour, je travaille sur un projet de développement culturel pour les Pays Basques dans le cadre à la fois de la culture mais aussi de la formation de jeunes artistes. Est-ce que ce type de projet... Kultur garapenerako proiektu bat daukagu Euskal Herrian eta kasu honetan, iparraldeko eta hegoaldeko bazkideak izan behar ditugu eta posible da, bai, guk eskatuko dizuegu bazkideak 3 lurraldetakoak izatea, orduan 3 lurraldetako bazkideak baldin badituzue, bai, finantzazioa izango dugu. Bazkide instituzional ezberdinak izan ditzakegu, bai, arazorik gabe, baina, bertako gobernuak izan behar dute instituzio horiek, kanpokoak ez, baina bai, ez dago inolako arazorik izan daitezke udalak, izan daitezke eskualdeak, izan daiteke, elkargoa iparraldeko kasuan, edota aldundiak, garapen agentziak, bai, bazkide instituzionalak ere izan ditzakezuen, noski arazorik gabe. Bazkide autonomoek freelance normalan ez dute struktura gastuak sartzeko modurik, beraien lana proiektuaren parte handia bada, nola sartu daitezke gastu horiek nominarik ez badago eta bazkideen artean fakturarik ezin bada gurutzatu. Eskerrik asko. Kasu honetan, bai, nik uste dut, hoberena da gurekin hitz egitera etortzea, zuen proiektu konkretuarekin, baino autonomo bezala sartzen bazarete proiektuan, bazkide bezala sartzen zarete, hau da. Ez dago, valorizatu ezakezute zuen lan denbora, baina ez daukazute zuen kideen arteka fakturarik egiteko, ezin zuen kideen artean fakturarik egin. Beraz, ikusi beharko zenukete, ea bazkide moduan sartzen zareten autonomo izan da, edo zerbitzu prestakuntza bezala sartzen bazarete. Horretarako nik uste dut hoberena da gurekin hitz egitera etortzea. Bonjour, je crois que la question était abordée en euskara, cet appel à projet peut-il... Uste dut euskaraz egin dela galdera hau, lehen ere, ea kombinatu daiteken Poktefarekin batera, bai? Lehenik eskatu behar dizuegu webinario hauetan zuentzat erosena den hizkuntza aukeratzeko, baino bai, dagoeneko euskaraz eginda galdera hau, eta bai, ez dago arazorik Poktefara aurkezteko eta gure proiektura. Baina kasu honetan, elementu ezberdintzaileak edo diferentzaileak izan beharko ditugu. 3 ZIF ditugun erakunde bat gara eta 3 erakunde horiek zuzendaritza organo bera parte hartzen dugu. Hauek bazkide gisa hartu daitezke 3 ZIF hauek bat Fundación Empleo da, beste bat elkarte baten ZIFa da, eta 3 bazkide izan daitezke, zatozte gugana, izan dugu horrelako kasurik, baina kasuz kasu aztertu behar da. Eskatu bilera bat gurekin eta ikusiko dugu nola garatu dezakegun hau. Est-ce que cela peut concerner de nouveaux projets qui n'existent pas dans la région?
Oui, oui, bien sûr. Ouais. Le dossier doit être déposé avant le 13 mai, mais sur quelle Bueno, période? eskabideak maiatzaren 13 baino lehen egin behar dituzue, eta guk uztailetik uztailera eskaintzen dugu normalean, baina, bueno, gero guk epe horiek ere aldatu ditzakegu. Egunon nola kontaktatu zuekin, bai, gaurko bileraren amaieran gure kontaktu emango dizuegu, Marirena eta nirea, proiektu deialdi horretarako, egokiena Mariri zuzenean idaztea da, bera delako arduraduna, eta gure egoitza Hendaian dago, ona ere etorri zaitezkete. Boluntariotza autofinantziazio gisa konputatu daiteke? Bai, horretarako eredu bat badaukagu, eta badaukagu eredu bat voluntarioen lan ordua kontabilizatu ahal izateko. Langile gastu balira bezala. Al final esta convocatoria tiene vocación a ser una convocatoria que pueda apoyar estructuras pequeñas. Deialdi honek azken batean egitura txikiak eta elkarte txikiak sustatu nahi ditu, eta kasu honetan administrazio eta burokraziari dagokionez, bueno, erraztasunak eskaini nahi dizkizuegu bertan parte hartzeko. Kanpoko zerbitzu prestatzaileekin lan egiten dugun elkarte bat gara, eta horrek oztopo bat izan daiteke hori guretzat, ez da oztoporik. Proiektu bat finantzatua izan daiteke, beste herrialde batean, Kanadan egiten bada, naiz eta 3 larretan baita proiektu bat finantzatuta izan daiteke, beste herrialde batean, Kanadan egiten bada, naiz eta 3 herrialde batean. Osea, ulertzen dut 3 partaideak euroeskualdekoak direla, baino proiektuaren parte bat Kanadan egingo dela. Hori da galdera. Bai, nik hori ulertzen zen. Bai, osea, gero ikusi behar da zein den inpaktoa gure lurraldean, hau da, naiz eta Kanadan parte bat egin, zein den inpaktua lurraldean, beraz, horretarako etorri gurekin hitz egitera. Zenta bai aurkez daiteke, baina ez da posible aurkeztea, baina gero ikusi behar da, aukeratu daiteken, jakinez beste proiektu guziekin lehian ziztela. Ustut ez dela beste galderarik, utziko dugulako minutu bat ikusteko baden beste galderarik sortzen dena, begiratuko dugu hemen. Ya está, saudade. Papa. Gente está escrito. Eta batez ere, maiatzaren 13an izten da, baino gomendatzen dizuegu lehenago aurkeztea proiektua. Azken egunean eta azkenengo orduan denak sartzen direlako eta plataforma digitalak batzutan arazoak dituzte, beraz, mesedez edo, gomendatzen dizuegu denborarekin egitea. Eta arazo bat bazinute aurkezterakoan, bidaili nire e-mailera dokumentu guziak, informazio guziarekin. Hau da, lortzen ez baduzu teknikoki arazo bat balin bada, behar dut nik froga bat saiatu zaretela nire kontaktatzen. Beraz, bidali nire e-mailera eta gero ikusten du nola kudeatu. Pour une traduction correcte, avez-vous un métier à nous recommander, les traductrices et les gens qui parlent plusieurs langues? Itzulpena egite aldera gomendatuko diguzue itzulpenik? Bai, hor itzultzaietara jo dezakezue, bestetik badituzue baliabideak ere. Baina nik uste, gizak egindako itzulpena izaten dela onena. On vous recommande aussi, quand vous allez préparer votre budget, le budget du projet. Eta zuen aurrekontua prestatzen duzuenean, pentsatu eta kontuan izan itzulpenak ere beharko dituzuela. Izan ere mugaz gaindiko proiektuak abiarazten ditugunean, beti itzulpena beharko dugu, zuriketak eta dokumentuak 3 hizkuntzetan aurkeztu behar direlako. Beraz, aurrekontua antolatzen duzuenean, prestatzen duzuenean, egin zati bat itzulpenari ere. Eta horrez gain, 3 bazkide izango zarete, eta seguruenek 3 bazkide horien artean izango da, hizkuntza horiek hitz egiten dituenik, eta hori ere baliagarria izaten da, zuen baliabideak erabiltzekezu. Bada, 2 eremuetan, kulturan eta hezkuntzan esaterako parte hartu dezaketen proiekturik, bai,
bai, baina nagusien aukeratu beharko duzue. Bi gai horietan nagusiena zein den aukeratu horrela gai horretara bideratzeko. Baina, bueno, Magik esan duen moduan, bueno, ikusten baduzu zalantzan zaudetela, edota, bueno, arlo jakin batera bideratzen duzula eta gero beste bat dagokiona, gero birbideratuko dugu. Badago aintzinatasun behar izanik eskatzaileentzat ez dago aintzinatasun baldintzarik. Gure ikasleekin elkartrukea egin nahi dugu eta zentro horiek ere bazkide izan behar dute. Hori zuen proiektuaren antolaketaren araberakoa da. 3 ikastetxeren artean antolatzen baldin baduzue, bazkide izango dira, ulertzen dugu. Baina, bestera batera antolatzen baduzu proiektua eta zentroek ikasleak hartu baino egingo ez badute, izan daiteke, baina arraroa izango litzateke. Zatozte gugana eta aztertuko dugu. Bueno, itzulpenerako kontaktuak nahiko genituzke, bai? Bueno, gu gure itzultzaileak izaten ditugu, hemen dauzkagu, Kristina Maidagan eta Leire, gomendatu ditzakegu, baina, bueno, mugaz gaindiko proiektua izanik, seguruenik, zuen bazkideen artean ere izango dituzue zuen harremanak. Proiekturen zati bat herrikotxeak finantzatzeko aukera aztertzen ari gara. Honen arira kontsulta egin nahi dute ea posible izango litzateken herrikotxeak finantzatuko duten zatia bertako teknikarien lan orduen bidez egin dezaketen. Posible litzateke? Baina herrikoetxeen teknikarien lan denbora balorizatuko baduzue, herrikoetxe hori partai izan behar da. Osa, pasako lirateke proiektuaren partai izatera. Zara, no? Osa, ez que arraroa ikusten dut galdera. Osa, gauza bat da, proiektuaren zati bat herrikoetxe batek finantzatzea, okei. Baina herrikoetxe horretako teknikarien lan denbora balorizatu nahi baduzute, orduan ja herrikoetxe hori partaidera. Partaide izan beharko litzateke. Eta orduan autofinantzazioa alde horretatik. Edo informa mise a disposition. Comme de loko. Kasu hortan etorri gure gana, zentza galdera ez da biziki argira. Eskerrik asko, se debe traducir la solicitación y también la justificación, la solicitud a los 3 idiomas, siempre, la justificación... Eskaera eta zuriketa 3 hizkuntzetan eskaini behar da, eskaera bai, eta justifikazioa dagokionez hor malgutasuna ziokatzen dugu, gero hitz egingo dugu horretaz. Eskaera bai, izan ere, bueno, instruktorek jasoko dute, eta, bueno, aukera izateko hori birbideratu daiteken proiektua da. Bueno, urren urtean ere behar bada aurkeztu daiteke, baina hor kasu honetan eskatuko dizuegu zuen izenburuan, proiektuen izenburuan jartzeko lehen urtea dela, edota 2. urtea dela, eta kasu honetan ikusiko dugu, bueno, batetik zeintzuk diren bazkideak, esate baterako behar bada. Urte anitzerako proiektu bat balin badokazue, lehen urtean proiektu bazkide jakin batzuk izango dituzue, esate baterako Iruña, Dax eta ez dakit Donostian artean, eta bertan ekintza ezberdinak izango ditugu. Eta gero, urren urterako behar bada ekintzak aldatzen dira, edo bazkideak aldatzen dira, edo lurraldekotasunera aldatu daiteke, eta hor, bueno, aldaketako daiteke. Bazkideak ere zerbitzuen mailak izan daitezke, ez, bazkideak ezin dute zerbitzuak egin, esan dugulen ere fakturarik ezin dela egin bazkideen artean, beraz, bazkideak bazkide dira. Uste dut amaitu ditugula gaurko galderak. Orain gure aurkezpenari balorazioa egiteko eskatzen dizuegu. Eta jarraian gure kontaktuak adieraziko dizkizuegu. Hop. Alors, je vous ai mis également les contacts de nos
de nos interlocuteurs dans les trois gouvernements. Hemen dazkazuen, era berean, deialdi honetan 3 gobernukideetako arduradunak zeintzuk daude hor dauzkazuen, Sofia Munebar, Ainara Jauregi eta Marina Roncal, eta bueno, lurralde horietan bazkide bila bazabiltzate, edota, bueno, bazkide izan badaitezke erakunde hauek ere, gomendatzen dizuegu kontaktu horiek kontuan izan ezazuen, eta hauxe da gure Euroeskualdeko kontaktua. Hementxe daukazue, bertako kontaktu hori, eta hortxe daukazue QR kodea bertan ere. Eskertzeko denbora etorri da uste dut. Mil esker deneri konektatzeagatik, beti plazera da ikusten beste ziztela konektatzen eta ikusten gure deialdiak baduela interesa, edo zer behar izan ezkero hor gaituzue, eta hoja, besterik? Ez, eskerrik asko guztioi, esan bezala PowerPointa bidaliko dizuegu, baina denaren gure web orrialdean ere informazio guztia daukazute, eta, bueno, proiektuetara, orain. Hori da. Eskerrik asko guztioi. Mil esker. Muchas gracias, merci beaucoup. Agur. Agur.